Kaixo, Alde! ¿Qué pasa? Zemur! Ondo, bai. Zer ilusioa hemen egotea zuki benetan. Berdin. Hemen lagaurgoa zaiteu, ez? Bai, hori da, larragoa. Pixka turuti, getatik ez da, baina ondo. Lagaur politara Bilabona eta Estrasbuko goikalden eta Hori da, herri txikia. Niagea asko jouten nahi bizitan eskola txikira. Eskola txikitan bizitan juntzea? Gombinatzen dira eta lagaurgoak asko merke ditut hemen musu bat eta bueno, hemen agaularia nola ez? Bai. Patroia. Zergatik agauna? Bueno, berez ni joan nola, hasieran maite nixen ibiltzen nintzen, federatuta. Nintzen 7 urte maite nixen federatuta, pinponen. Eta ikasketegatik utzi nun, eta hasi nintzen crossfiten gorputza eta hanka indartzeko. Eta udara temporada hasi baino lehen, anai atorri ditzaiten, Martin, esan ez zarautzen patroi bat falta zala, eta hasi nahi nuen ikasteko, eta hortik aurrera arraunen. Zer jato Martin, miak ezagutuko pertsonalki baina Martin asko bilakatu da niretzat. Martin pertsona. Bai. Tolosaldeako kluban hasi zinen 2005 operazioan nago, baina aipatu dezu Tenisa, maitenisa, pinpona, eta beste kirol bat suposatzen dut kirol horiek oinarri moduko bat emango zizutela gero agaunean ibiltzeko, ez? Bai, azkenen beste bi kirolak nahiko ezberdinak dira, arraunakin konparatuta. Arrauna taldeko kirola eta beste bi individualak dira. Orduan, beste zoz ere probatu nahi nun, talde baten otea, eta horrek bedezoz bultzatu ditzen. Zer eskubritu duzu agaunari esker? Arraunari esker, zer dan ekipo baten parte izatea, nahiko ilusionantea eta politia gala, eta gero arraunak eskatze izun disiplina eta konstantzia beste kiroletan igual zure kontuzua zela edo zure buruarekiko lan itezula, ez dizula eskatzen. Baina taldeko kirol horiek oso emankorra izango dela maila pertsonalean, Bai. Egia esan, jende nahiko gazte, jende nahiko majoa eta oso pertsonanak ezagutu ditut, naizen klub guztitan, eta egia esan, nahiko emankorra. Tolosan gainera etxetiko bil horia ibaian, ingladuaren azpian, eta altxalde politak igagoko zenituzten, Bai, berez, Tolosan gutxi benintza, baina egia esan, nahi toka dizaitean justu neu aldean ibiltza eta txaldegez gauak pasatzen dituen. Eta nahiko gotzak, baina bai, ondo politia eta ondo, arraunen. Baina, negu eta udaberriko entrenamenduak asko aldatzea gidala neguan gehiago bauan entrenatzen duzua eta udaberrian astezea eta kanpoak ajuten. Hoi da, hauza esan ez duen bezala. Negun lanita uretan bakarrik asteburutan, normalen, eta gero udaberri sartzegan bitarten,
ja, azten zeharreko egunak sartzen poliki-poliki, bezan atzetik, eta bukatze udaraldea ia aste guztien uretan lan egiten. Nikateko badakazugaitzen normalean ez dut egiten galdera hau, baina hasi zinenean gazteago zinen, igual bigarren pertsona batek menpe zinen kotxean mugitzeko lagauletik tolosaka eta egunerokotasun hori hola ibiltzea nabarituko zenun zure bizitzan aldaketa bat eta Bai, egia esan, larralen bizena izenez, nahiko ohituta nago beste pertsona baten menpe egotea nunbaitetik, en plan, lagunekin gatzeko, Tolosa izteko, Donostia guteko, pinponeko entrenatuta bere garaien, beti pertsona baten menpe neon, pertsona batekoan martzitzen, porque ezin ongi datu. Baina nahiko ohituta, eta Martin Dez arautzen zeon, orduan, perfecto. Beakin juten nintzen, beakin bueltatzen nintzen, eta gero ja Martin Sanpera muitu zanen, eta ni zaratzen hil nintzen tarte hortan, Tolosako beste bizoden, Janito eta Horma, eta haiekin juten nintzen. gainera oba Juanito horiek bezalako esperientziakin Bai, egotea jende horiekin ere asko jasoko zenun beraien gainik ez. bai, nik bere gareen, nire duda galdetzen izkien kotxen, eta bai, egizatzen ziaten, zein, zezin, nola egin, holako, zaten, ni berri bere nintzen, eta haiek non asko amaki arronen. Zerauka gaunak beste kirol batek agian ez duena. Ez dakit egia esan, baina engantxa ditu. Bai. Dakit, engantxa dituela. Behin azte zanen, ja, usteko zaia, komeritan. Gainera sakrifikaua da bosei aldez astean entrenamenduak, gero estropadak, osea, denbora asko kentzen kirola da, ez? Bai, egia esan, arraben hasi ditzaren, netzako eta nire kuadriako oteko nahiko murrizuta ikusi nun. Baina, bueno, nik uste momentu batzuk kentzizkizula, o denbora tartak kentzizkizula, baina gero beste modu batak konbentsa egite izuela, o esperientzikin, o momentukin, o jende garria ezagutzez, eta nik uste konpentsazioak baliola. Zerbait maite behar da hola ibiltzeko, ez? Bai. Gaina gero lana baldin bakezu, ikasketa baldin bazkezu, dena konpaginatzaia, azken lortuzu, baina hasieran igual pixka seixamarra. Esan dezu Tolosan urtebete egon zinela. Hoi da, bai, alabinetan hasi nintzen, eta infantietan hirugarrengo hilabeten utzi non, eta aukeratu behar izan nun, maiten izan, pinponen edo arraren ibiltza. Eta bere garaian, pinponak gehiago bultzatzen ziten, eta Baina gero, klub gehioetan egontzea, ez zineago zagautzea. bai, bere zarautzen hasi nintzen, gero bigarren urten zarautzen hasi nintzen berriro, baina Orion bukatu nun, hirugarren urten zarautzen hasi nintzen berriro, baina San Pedro bukatu nun, eta urten San Pedro hasi naiz, eta ibaikan, no? Zemurez zagautzen. Ondo, ekipo plan klub majoa da, nik uste jende majoa da, eta talde ona. Bai, Ambienten egin, eta ondo. eta gainera beste maila batean agaut egitea gogoragoa eta politagoa egingo zitzaizunez. Bai, azkenen egia da maietarten nahiko desberdintasun dela, exigentzia eta presio aldetik, nik ez dut bizi izan azeten ibiltza betika, baina, etorkizunen ikusikoa. Baina, bai, RC2 eta RC baten, bai, esan, ezberdina da, baina, hor gaude. Zuretzat, Ane, ze euki behar eta kontuan gehien bat
hau egiteko garaia. Zeuk ibarran kontun? Pues, konstantzia barrezula, Bai, kristolen bat bilak endu bezala, eta hoi jakin inbarrezula, presto martzala denbora hori inbertitzeko, eta hasieran gorra izango ala, zera ikasten ongozean ez, pues, uretan ego dituzun aukerak eta denbora nahiko morritzuta ikusiko zula, baina nik uste konstantzia egin eta mantendu zoi, koska hori salto dituzula, eta hortik gara ja, importantea, konstantzia, buru gorra izatea, eta zaila da agauna. bueno, nik esan zizun bezala, arronen teoria dakit, berez, naiz inoiz arronen ibili, beti patroia izan naiz, eta bueno, nik ezagutzetena patroi lanetan, nahiko komplikata. Nolakoa da patroi lana? Pues bastante, bueno, netzako, bastante lokura momentu batzutan, ze, bueno, azkenean barrezu gauza askota, eta barrezu ontzi bat eta, olatuta, edo haize olatuta, edo haizea, eta orduan gauza askota barrezu, eta igual momentu batzutan bizkat estresanta izatea du, baina gero ja, hartzei osunen eta ja ritmo hartzei osunen, ondo. Baina patroiei bete buiaka ikusten zaituztegu animatzen horrek badago energia deskaste konstantzia puntu batez. Bai, egia da, normalen guzti guztuna gutxinez, denba guztien garasika daude, eta beste ja, taldekide animatzen eta zuzentzen, baina, bueno, ezken, arralarekin konparatuta, esfortzu fisikoa ez da hain exigentea. Gero, ja, itxaso bat atzanen, taulatukin jolaztu horretzunen hor bai, baina errega baldin bada. Neketsua da. Bueno, segun ze momentutan, ziago eman barrazunen eta fuerte eman barrazunen, pues igual hor fatiga pixkat somatzen du, baina, bueno, fizikokin nik enuk esango oso exigentea da nik. Agauna itxasoko kirol bada beti esaten dugu itxasoaren menpe dagoen kirol bada itxasoaren egoera egokitu behar zehar, ez? Bai, bueno, segun astea eta segun nola neuraldia, pues itxasoa modu eta bestra dago. Egun batzutan atatza daukeu kanpoa arranita talatu egin jolaztea, baina beste egun batzutan, pues, o alertagatik, o itxaso txarragatik, pues, barron gatu darra, eta barron internatu. Agauna momentu honak oparituko zizkizunez. Bai, lehenengo urteko esperientzia eta ikasketa horiek, eta beste adibide bat lehenengo urten, San Pedronen nintzala, suplente izan nintzen, baina San Pedronen nintzen, eta ascensoa bizitu genuen nahi eta biok batea, eta digez momentu hori oso polita izan zen. Zagautz eta gero orio. Hori da. Zemuz orio, gainera oriok beti eukidu agaunarekiko lotura estuoi eta betan egotea ere zutzako esperientzia berri bat izango zen. Bai, egia esan Orio ondo superondo tratatu zidaten, oso ondo zaindu zidaten, eta asko erakutsi zidaten, Angel Larrañagekin. Eta bai, zarautzen igual nola herri kanpon gauden zaiguen beste ikusten zarautz bertan, baina Orio kluba ondok eta Orion zuk somatzezu herria gainen daukezula, eta arrauniko talden albon daola, animatzen den moduzin, eta horren animo sentitzen dituzu. Aldo, komentatu dugu hasi zinara Tolosan. Bai. Tolosan zagautzetuko zoa eta gero San Pedroa juntzinen ni jakin nahi dez agaulariak edo patroiak zure kasuan nabarituko du
talde aldaketa hor, ze talde guztiak ez dira berdinak. Bai, bueno, egia esan, bai, nabaritzezula, pues, pertsona ezberdinak diala, eta azkenen zu taldeko berria zea, orduan pertsona horiei inmartzea eta ezagutu inbar dituzu, baina, bueno, azkenen, arraunen nik uste jende agarra dela eta majo dela, orduan, ekipo edo talde ezberdinetan ibiltzak, egia da igual, pixkat hasieran kosteite zaizula, o ekipo ontze esan, o igual konfiantza falta bati, baina konfiantza dunen, normal, tal cual. Niko bedakoa, ez nugatik, baizik eta ez dakien jendeagatik, ni badakit oso esango dezune, baina jendeak ez dakit. Agaunean esegita doazte gainontzekoak edo ez. Bai, ni bakarra nahi zuti dijo, nabestu guztik eserita dizazti. Bueno, edoa esegita doaz postura batean konkretuki agauna izteko, ez? Hoi da, jartzeitue hankiko tostan, eta gero jartzu ipurdiko ez duren, horrein gantxota, inkagalda, eta ala. Palankiteko arraunen. Eta kartoriak zutik doa baino bai, eukiko du bere postura berezti bai, pixkat bakututa, belaunak pixkat doblatuta, ez? Hoi da, guk berez, ezin diteu hankak oso lan guztiz duzeuta auki behar, berez guk gure belaunak pixka flexionauta auki behar egiteu, aurrak egon behar dugu posizioan dauta, hola ontzian balantzak eta azkarrago nabaritzeko, eta gero arrolari behira garrasia hobeto entzutzeko. Gainera, galdera bat, patroia izateko, eta gita, igual ekibokatzen den, baina pixua garrantzitsua izango da, teneguaren hobeka mantentzeko, ez? Bai, bueno, guri berez eskatzigu pixu minimoa, 55 kilo izateko, baina, bueno, nik berez pixukin ez dut inoiz arrazoki, beti oso fina eta argala izan naiz, orduan ni horre biltzen ez 56 terdi, eta igual pixka gehiagik geizte bat, 55 zoze, baina bai. Eta gero egia da, pixua hain gutxi eukitzak, ite ez du indar gutxi eukitza, orduan traineruan oreka mantentzeare teknikoki zuzenagoa eta finago izan bartzea oreka hori mantentzeko, baina, bueno, ikasten gaz. Hautsik gabe gelditu zera, noiz bai. Ez, inoiz. Jo, bikiaita zazabat, buiakazoaz. Magoztin, buiaka magoztin goaz, eta nire kasun, beste kasun ez daki, baina nire kasun beti hautsa ez dut inoiz galdu. Ez da, irritatu ega. Hoi batzutan bai, baina, bueno, zio zinporta egitziko ematen. Nun bezizea, uniositatez. Nun bizi nahi zen? Bai. Larraulen, frontoi ondon. Bale? Joko da bizitan egun baita, noala egun pasa eskola txiki hogeta, bai. Ondo. Agauna dakagu izpide, normala den bezala, horregatik agaunak ere emango zizu lekuak ezagutzeko aukera, ez? Egia esan, arrauna baino lehen nahiko herri gutxi ezagutzen ditu. Normalen beti Tolosan edo Larraulen edo Donostian ibiltzen nintzen. Eta arraunen sartu nintzen, baina asintzen Zarautz, Orio, Hondarribia, kostako herri guztik ezagutzen, eta estropa dauzkion herri guztietan, herri guzti horiek ezagutzen hasi nintzen, eta egia esan aukera hori eman dit. Nolakoa da estropadak egitea alde? Bueno, hasieran igual pixkat urduri zoaz, nahiko urduri,
sobre todo nire kasun, ez da txartu barratenen. Momento kritiko, estropa dana. Baina, bueno, behin estropa hartzen zanen, ja, sartzen zanen estropa barrun, ja, nahiko desintela saitzen za, eta hortik horra, ja, estropa gintzaz, gauz asko inbarrituzu, orduan kontzentratuta eta bukeraino gutega. Gainera publiko giroak asko lagunduko du ez. Ba, ea, segun ze estropa dan, jende gehiago ikustea jende gehiago etortzea, o jende gutxio, baina jende gehiago etortzeanen eta entzute dituzunen garrasika zure animatzen, horrek ezkeren indar gehiago bat dizu. Ezagutuko zenutun kaiak, pontuak, estropadak direla eta gehien bat, galdetuko batezu kai edo pontu bategatik zer datokizu gogoga. Hola, de repentian. Vale. Nik esan duzue San Pedroko bokana, Polita da. ba, oso politia. Gaina hor entrenatzeko aukera izateko, aukera izateak, ia esan sorte handikoa da, eta bai, hor entrenatzea ia esan guztua entrenatzezu, bizta politia azkizu, eta ia esan leku hona. Gainera, bipendien agotean, jaizkiben eta urdea mendia dago, eta zuak ergiain zaurete entrenatzen eta. Bai, egia da, menti desitea dela ondo, baina, bueno, guretagaz. Ni eskoetan topoa hartzen den, Aha. enbezik erregaino eta erregatik puntasea paseatzen juten nahi, eta asko gustatzen zen zonalde hori. Ia esan, paseo oso politia da. Zortezaren bukaerakoa agera juten, osea, ja, astean San Pedro, Aldezaga, Albaola, Puntas, pila gustatzen zen. Bai. Gainera, lekuoi hauten etxea bezala da zuentzat, ez? Bai, praktikamente bigarren gutxea bezala. Bai. Hor, etxeak enduta, bigarrengo gehien pasatzen denbora leku hoi izatea, ez eske... Badakit agian asko falta dela, baina gustatuko litzazuke ez dakit kontxa bat egitea edo. Bai, berez horten egituet, nire lehenengo aukera ibaikakin, Agai! orduan, gutxinez, kontxan arraun ningo du, eta abar zer gertatzen. Zaila da, azkenean kompetentzia oso potentea da, eta gu ikasten nahi gara, talde oso gaztea gara, eta ikasten nahi gara, baina hor, topea jongo gara. Hori izan behar duzu asko ikasten nahiko zera, ez? Bai, egia esan, horten minutu gaina izukitzen uretan, traineru beharrun, eta gaina gero talde majo dauke, Davidekin entrenadore zela, asko dakila, urtasunekin da bai, Ander urtasunekin, eta gero beste taldekide askokin de bai, azkenen hor guaz. Batzuk gazte gaude, beste batzuk zarrago daude, eta zarrago guri irakusten onzia hau etokuteko eta dena ikasteko. Esan daiteke hauten maiarekiko gogenean zaudela, edo exigenteena dela, edo edukiduzu aurrekoetan olako, edo maia exigentea godik. Bueno, nik uste exigentzia maila desberdina dela, azkenen ARCB baten gaudalako, baina alare nik uste liga exigentza dela, aurten 3 olagontzio ongo dira hor borrokan ascensoa lortzeko, eta gu hor gauden, hor saiatuko gauten, eta horregia presio puntu bat sartzen dizula, azken hor goran ibiltzeko, baina bueno, ez dakigu zertuko, orduan ikusi beharko. Nire animoa badezue, osea,
ikari beharko zaituzte. Agauna jo baina dena ez da agauna ez da guk ere gure bizitzarako eta handego ekonomiko bai esate baterako ze ikasi zenun. Guantxe bertan ikasten nago, indikan. Bai, laugarren urten nago, ingenieritza mekanika indet. Eta, bueno, hain nago TFG egiten, gradu bukerako lana, gureaken, goien etxen. Abai! Bai. Ze polita! Hango taileretan eta... Bai, hoi da. Jo, ze ono, baina bertako langileekin ez gaitasuna duten jendeakin oso emanko badala eta bai. Bai. Eta gero urrengo urten ja apuntatu naiz, master bat inbarret. Bai! Ingenieria industrial. Eta a nola izan. Hau dena EH1 ez? Ez, nik Mondragoien ikasia. Mondragon unibertsitatea. Hoi da, Mondragon unibertsitatean. Urkitik edo presentziala. Presentziala, gu Mondragonek eskentzizu goierrin hor dizien, hor kampus bada, eta hor ikastezu, eta gero lagarren urtua diez nire kasun fabrikazio prozesu aukeratu ditun, eta honintzan 3 hilabete arrasatean jo juten, baina gero ja TFG-a, eta ja goien etxen, Donostian. Baina, zergatik ingenieritza? Bueno, industria mundua asko gustatzen zait, eta orduan, makinaien ibiltza eta jandakin o makinekin lan egitea, nola gustoko nagoen, ingeniaritza mekanikoan sartu nintzen, eta hala, aurrea. Makinak ere hori esango ditu. Horrela, ingeniaritza mekanika ikasi du. Bego, master bat iteko asmoz animatuta zaude, baina handego ez dakit nola ikusten duzu zure burua hemenik 10, 20 urtetan. Ze agaunan ere bazabiltza, baina ikasten ere, eta hori konpaginatzea da ez da erresa izango ez. Ez, gainera ja unibertsitatean sartu zen eta masteretan ja exigentzia eta ikasteko daukizun kantitatea nahiko desente handitzea, orduan konpaginatzea batzutan zaila izatea, baina, bueno, printzipioz nire intentzioa arraren segitza da, ikasten de bai, ikasketa bukatu, lanen hasi, lanen ibili, eta arrauna ez utzi, hori da nire intentzioa. Ez ni bezala, bizitza osoan ikasten jarraitu nahi dutela. Politara ikastea, horregatik nago ikasi. Baina, zaletasunak ere edukiko dituzu egunak uzten dizkizun tarte txiki horietan ez? Ba, nire tartetan saiatzen naiz kuarrea egin, lagunekin gatzen, esan duzun bezala tarte gutxi dauzkio, eta orduan normale haiekin gatzen naiz, eta haiekin gatzen naiz, edo crossfita egiten naiz, edo oso berandu aldima, oso neko eta aldimana, etxen gatzen naiz deskantzatzen, gorrengo honen berriro lanea eta entramando egikitu. Oso etxeko bazera, ere bai, gustatzen zaizu etxean egotea. Bai, gustatzen zait. Lase desai, horra eta nahi gustatzen. Ze musika entzuten duzu? Musika? Di teknozalea naiz. Teknozalea. Zetak edo gehiago? Ez, ni naiz zetak, nahi asko ez zait gustatzen, nahi gustatzen zait. Musika elektronikoa dalako gozak, tekno mundua teska oso lako gozak. Jongo zinen kontzertuetara edo DJ
saioetara, ez? Bai, leheno Tolosan bi anai zeuden, DJ saioak ite zituztela, eta denboa neukanen jutan nintzen, baina bain ja, nola, jorra eta ja, desente humorez dituten, juteko zaitasuna, baina, bueno, alden honetan jutea eta... Jo, baina horiek ez zuten kafe frontonen jortzen edo, nun jortzen zuten. Oiek ite zituzten saiok, iratxon, Iratxon. bere iratxo, Bai. guain iratxo ez da deitzen, guain beste izan bat egin deitzen, baina, bai, bere garen iratxon, eta guain beste leku bat batzutan ditu, baina ni normalen ez dauketen ez denboa nahiz juten. Ekean bezutzean nahiago, ez? Bueno, o kodreokin beste leku bat jutea, Azaldi bat. hoi da. Bukatzeko, nik eduke zuki bukatu nahi, handa jakin gabe zentzuriak zuge kezkak. Zeketzen dizu loa gauetan. Bueno, nahi, egia esan, lan entzin barreten, urrengo egunak, pentsatu inbarret. Eta gero, pues, entrenandu nola ibili nahi zen, eta nola hobetu, eta pentsandu horiek buru nahiko buelta ematizkio, eta igual hoi da gehiekin zitena, baina, bueno. Ba, ea eguneko koitasun, egan gabiago bat deu, handeu, ni bakarrik esan mila, baina mila esker etortzea gaitik benetan. Zer, hortako daude. Oso guztua egon nahi, Berdin. eta bilaliko diago agur bat gure ikuslei. Bai, noski. Agur! Agur!